Kaixenei, gaurko bideoan OBS-ren plugin batez ez dengo dizuet eta pixka bat esplikatuko dizuet zer egin daiteken horrekin. E, gaurko bideoko plugin hau e, Advanced Masks deitzen da eta download botellari emanda hartuko litzezke guke ba bertsio ezberniak daudena eta orduan pues instalatu beharko nuke ba dagokiguna eta listo. E, nik Windows Installer instalatuet baina bueno ba ne instalatu zakezu. Vale, Orduan, zertarako balio du e, advance mask honek e, ez? Bale, lehengo erakutsiko izut gauza bat ulertzeko. E, nik dauzkate binda e, e, plantillak zuloekin, bale? Orduan, zer egiten dut honekin? Ba, ba zuloan, zartza dut kamera, bale? Orduan, kamera, nire kamera kokatzen da zularen barruan, eta orduan ematen du dagoela barruan. Ze muga duka honek, ba, bat oso garri, ez, dela e, zuloan, osea, zulo egin behar da zule lengo, eta gara zuloan sartu behar da baina ezintzea mugitu hortik. Ze aukera ematen du advance maske, bueno, ba, e, behin instalatu egunean, gogoratu instalatu eta gero, e, itzali behar, itxi da OBS eta berrio sartu, bale? E, kameran, iragazkietara goaz, orduan, hemen e, eskuineko klika eta iragazkiak. Hemen e, gauza bat, efektu iragazkitan dago irudin maskaren asketa. Irudin maskaren asketa da aukera bat e, berdina egiten dule, ez? E, Bali forma bat, ba, forma horretara egokitzen da. E, Advance mask asko zer da, asko zer da, eta ikusiko ez zer gati. Bale. Duan, advanced maskek dauzka bi, bi gauza, bale? Alpha mask eta adjustment mask. E, maskek egiten duna da irudia moztu edo moldatu eta adjustment maskek egiten duna da em, ez daugarriak aldatu, bale? Orduan, adibidez, e, adjustment maskekin egin diteke e, hori, posa. E, brightness, contrast, saturation eta horrelako gauzak e, moldatu hitzakezu. Neri hori pertsonalki ez zaite interesatzen ta probablemente norbait ere kontrolatuko du, así hori dutzen dizuet. Baino Alfa Mask. Alfa Masken daude ere e, modu ezberdinak neri sei pirutzen zait logikoen erabiltzea. Geo bakoitzak ikusiko du, osea hemen aukera asko daude eta asko nik bezi dut erabiliko baino ugalzu gai. Eh, vale? Eta hemen, daude, ba, formaz duer nia. Imeria dibiaz, grazia eskoite honek. Non barratxea bat izan arren, vale? <laughs> Baina, bueno, logikoena izango litzateke hau erabiltzea, edo hau erabiltzea. Logikoena, niretzako, eta nire erabileran, bale? Gero, bakoitzak ikusiko du. Baina, bueno, nik hau erabiliko dut. Eta zer egiten du honek? Ba, honek egiten du hau. Hau zerterako da pues adibidez, e, balima, irudia balima da oso o lo que sea, pertsonan, Ateratzen dan pertsonan. Eh, eh one, oh, que en Vale, Pues ojos asferniacas. Rota ha sido Em. Chon. <laughs> Or. Of. Bueno. chen Or. Vale. Ouch. Vale. Eh. Bueno, guerrilla no Vale. Em. hori, rotazioa, vale. E, pues hau, vale. Eta, bueno, ose, pues, gauza neko biak biaz. Gero honekin hau egin daiteke. Eh, ondo etorre daiteke, tipo, eh, gauza espresiuak eta horrela daiteke jendean zako, pues, sartu ezakezu da dibidez. Eh, bat honekin, ez? Da, igual, hau pintxatu nahi zamen, ezaket okurritzen zait, baina, osea, mm, oza, zuret esatea ne? Nei hau oso interesgarri iruditzen zait, hemen hasi zitzen interesatzen, bale? Hau ez autu nonean. E, corner radius, bale? Corner radiusek egiten duna da, ikusten dezue nola hasian hemen ezkerreko goiko aldea borobiltzen. Bale? Eta horrela juntzitezkete e, eh, konzeptu mali mazitzen zenbaki berdina egiztea, indezak ez duena hemen, hemen, e, horiet, eh, lagaita malo? Lagaita malo? Ui. Lagaita malo. Ta, ehm, um, Hemen Men, men zer liatuet, baina nezakit zer, e, eh, oain ikusuko dago. <tem> ah, bale, Bai, Bale hau zerterako da, eta, bueno, bero, obviamente, hau txikitu zakezue, hau ditu zakezue, eta barrez. Hau zerterako da, honan, bon, ematen dio, pertsonalizazio, kriston ondia eta oso erresa. Orduan, e, neretzako hau adibidez mugaba da, porque adibiez mm, adibidez, jarriko naiz hemen, laukoan, bale? Hemen, e, jartzen ditut, ba, ba, zera bakoitza, o sea, pertsona bakoitza jartzen dileko batean, bale? Noza gertatzen da batzutan, pues igual, lau gau dute hortzen da, e, orain dela gutxi pasatzen, lau gau dute hortzen da, eta hiru gelditzen dira, eta bat e, utxa. Edo, bosgarren batek nahi du sartu, eta nik ez indun jarri, porque lau e, da gehiena oh. dukadana, zulo gehien dazkan e, plantilla laurekin dago. Orduan, honekin egin daitekena da, atzean beti fondo berdin eukita, jun horrela, e, ba, biltzen eta, E, nahi beste irudi, eta orduan, juntzaitezke, ba, pertsona horiek e, jartzen busa ebiez. E, bat bakarri dago, horrela jartzen dut. E, e, bi daude, pos, horrela e, jartzen dut, bale? Iru daude, horrela e, jartzen dut, eta jartzen dut eta berdian eta jartzen ditut bi e, lau daude, bueno, horrela e, jartzen dut, eta ulertzen da, ez? Eta orduan, e, plantilla bakarrarekin, eh, jun zaitezke seinale bakoitza moldatzen aldi bakoitza, ez? Eh, gertatzen e, da neo zer gertatuta, moldatu ezakezu oso erres, eta eta ez duzu behar, probablemente plantilla bat edo bi baina gehiago, pues igual behar dituzu bi e, gauzak ikusten egoteko baten eta bestean jendereken bakarrik, adibidez, ez dakit. Ez igual ez da hori, porque probablemente incluso pantallari egin altza jo. Eh, Aibia zemen? Bueno, eskiz dazkat, eskiz dazkat eh, irudiga de A ver, pues eman jarriko dut. Baila, hau jarriko dut, aibiaz. Eta honi sartuko diot ...iragazkitan, em, Advance Mask, vale? eta esango diot hemen custom eta ingo horrela eta let. Bona, oain nago azkarre egiten, bale, baina basikamente ideia kaputatzeko. Eta horrela, jartzen duzu eta listo. E orduan, igual ez ez da behar e, egin behar ez zerbait ikusten jartzeko. Simplemente e, sartzen diozu maskara eta listo. Eta iruditzen zaito oso e, gauza interesgarria egia esan, ematen diona aukera jendeari gauza asko egiteko oso errez eta eta ez dana oso komplikatua aurreko moduan e, eukibartzen ditu irudiak eta bar, honek emato izu askatasun pila bat. Eta orduan iruditzen zaitu ba hori bazala plugin bat e, itzen beha hartzana honi buruz. Eta hola baea ba ea guztatu irutzen zaizuen, eta animatzen zaten e, gauza berriak egitera. Gero, kentzeko, kentzeko efektua hemen, eman, eta kendu, eta listo. Bale, e, kao, ni txikitzen ebilin naiz, orduan txikitzen inda. Baina honori. E, gero, beste gauza bat, nahi nizuen esan da, e, neri okurritu zaizkit gauza hauek, baina neri okurritu zaizkit gauza hauek, pues, nik erabilera konkretu batzuk egiten ditu alako. E, interesatu balin bat zaizu eta okurritu balin bat zaizu de beste erabilera bat, egin daitekena olako gauzekin, e, jarri komentarioetan edo horrelako zerbait, e, nik egia esan eskartuko nuke pos, ideiak ematea. E, irikitzen ditu lako aukera pila bat, eta orduan, pos, hori. E, espere, interesgarria iritu zena eta aurrengo bidera arte.